legialdiaren hasieran jarritako helburua bete dugu. Alegia, gurean sede talde dineran euneko eunera heldu gara. Lehen biziko gonbite arekin. Proba egiteko gonbidapenari erantzuteak garrantzia handia du koloneko minbizia isila delako eta estuelako abisatzen. Berrogeta mar eta irurogeta bederatzi urtekoek etxean jaso dute proba egiteko kit hau. Osasun zerbitzuan analizatzen da lagina, gorozkietan odolarrastorik dagoen ala ez aztertzen da. Osakidetzak iaz, berreunda irurogeta 6 mila gizon emakumeri egin zien gonbita, eta gehien hartu zuten parte programan hau da euneko irurogeta 6 Minbizia izateko arriskoa zutenak, irumila eta berreun pertsona ziren, eta laurunda berrogeta amasein minbizikazua zeman ziren. Que pues, por miedo, por, por costumbre, por hábito, por... Beldurragatik, nagitasunagatik, egon badago proba egitera usartzen ez direnak. Garai hartuta koloneko minbizien uneko laro eta mar sendatzen direla diote osasunagintariek. Detektatzen diren adenomak lehenengo fasetan daude eta beraz kolonoskopiak eginda nahikoa da kasuen euneko hogeta marrean. Aurre hartzearekin urtero 2.000 euro aurresten dira gaixo bakoitzeko kimio eta hospitalizazioaren beharrik ez dagoelako. Baina merezi duen inbertsioa da, dudarik gabe. Azkin, azken batean, pertsonen biziez ari bait gara. Bizi modu osasuntxua gomendatzen dute, ariketa eta fizikoa egitea esezik, ez jatorduak zaintzea ere eskatzen da. Okela gorri gutxi, barazki eta frutazko, eta zereal integralak koloneko minbizian ere, prebentzioa da botikarik onena.